etorriak prentsaurreko honetara. Nafarroaren egunaren harira, EH Bildu Nafarroak honako mezua helarazi nahi die nafari jendarteari eta eragile politiko, sozial eta sindikali. Hain zuzen ere, autogobernuaren aldeko mezua da gaurkoan eman nahi duguna. Geure burujabetza berreskuratzeko bidean urratsak egin ditzagun. Egungo autogobernua, Nafarroaren burujabetza oinarri duen foralitatearen aztarna gisa ulertuta, erabat murrizturik dugu, Lorafna edo foru hobetzearen lege markoan. Nafar jendarteak sekula berretsi ez zuen lege markoa, eta inposatu zitzaigun marko hori bera ere, arriskuan dago, Espainiar estatuaren inboluzio antidemokratiko eta zentralizatzailearen ondorioz. Orain dela 2 urte eta erdi, jendarte honek lehenengo urratsa egin zuen eta guztion artean eraikitzen ari garen aldaketa politikoaren aldeko hautua egin zuen. Sakoneko aldaketaren alde egin zuen, ez botere alternantziaren alde. Instituzioak ireki herritar guztion eskubideak bermatu eta bazterkeriarik gabeko denontzako Nafarroa eraikitzeko. Epe honetan, zailtasunak zailtasun, kontraesanak kontraesan eta oztopoak oztopo, argi geratu da aldaketak lehen urratsa izan beharko lukeela Nafar herritarrok hitza eta erabakia eduki ahal izateko. Beharrezkoa da, Nafarroan oldarraldi zentralizatzaile honi aurre egiteko indarrak biltzea eta abiapunturik onena demokraziaren beraren defentsa egitea da. Demokrazia izki larriz, jendartearengandik datorrena, parte hartzea benetako ahalduntze eta botere partekatze gisa ulertzen duena, eta ez boterearen subrogazio gisa. Demokrazia herri batek berarengan eragina daukan guztiaz hartzen duen erabakia. Erabaki nahi dugu, eta modu burujabean egin nahi dugu. Ongizate sozialari eusteko eta benetako justizia sozialarekin amets egiteko bide zail eta malkartsuan aurrera egiteko berme bakarra baita. Erabaki nahi dugu, burujabetza nahi dugu, soilik horrek bermatuko dituelako zerbitzu publiko duinak. Murrizketen amaiera edo guztiontzako eskubide sozialak gatozen tokitik gatozela. Erabaki nahi dugu, herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzeko eta gure altxorra den euskera babesteko. Zinez uste dugu, demokraziarekiko eta jendartean erabakatze eskubidearekiko konpromisoa dela aurtengo Nafarroaren egunean Nafar jendarteari egin diezaiokegun eskaintzarik garrantzitsuena. Horrexegatik, EH Bildu Nafarroak bere konpromisoa berretsi nahi du honako adierazpen honen bidez. Lehenengoa, lurralde honek, herri honek, gogor egin du borroka aurrerakuntza sozialak lortzeko, bere izaera bizirik mantentzeko, erori izan denean berriz zutitzeko. Eta Nafarroak bizirik dirau, hamarkada luzez isiarazi nahi izan duten izaera errebelde horri esker. Eta ez dago prest, berriro ere isiaraz dezaten, mespretxa dezaten, inposizioz bizitzera kondena dezaten. Nafarroak pertsona libreen aberri librea izan nahi izan zuen eta ideia horrek gaurdaino iraundu gure jendartean, gure imaginarioan, gure identitatean, baita gure proiektu politikoaren oinarrian ere. 2. Demokrazia defendatzeko konpromiso irmoa hartzen dugu. Bai eta bide horretan aurrera egiteko gauza litezkeen ekimen aunitz eta transversaletan elkarlanean aritzeko ere. 3. Autogobernua defendatzeko konpromisoa hartzen dugu. Ildo berean, geure burujabetza berreskuratzearen aldeko konpromisoa ere hartzen dugu. Beste egitura juridiko-politikoekin berdintasun harremanak izatea ahalbidetuko duen markoaren alde lan eginez. 4. Dagozkigun gai guztien inguruan daukagun erabakitzeko eskubidea defendatzen dugu. Zinez uste dugulako hori dela bidea, Nafarroak kohesio sozialean, berdintasunean, naturarekiko errespetuan eta garapen ekonomiko eta kulturalean aurrera egiteko. Eta azkenik eta 5.
Nafar jendarteari dei egiten diogu guztion eginkizun horretan parte har dezan. Eta elkarlanaren beharra azpimarratzen ari gara, hain zuzen ere Nafarroaren egunaren bezperan. Bere herri izaera berreskuratu behar duen ospakizun honen arira. Horrexegatik, Nafar jendarteari beste dei bat ere egin nahi diogu. Jar diezaiogun elkarri erronka 2018ko Nafarroaren eguna ospakizun herritarra izan dadin. Iragana ahaztu gabe, orainaz gozatzeko. Eta herritar bakoitzak daukan honena jarriz, auzolan erraldoia egin dezagun etorkizuneko Nafarroa eraikitzeko. Nafarroa askea, bizia, justua eta solidarioa.